Ikusiko dugu orain nola zuzendu dokumentu bat Driven. Gero ikusiko dugu horrengo atala, izango da justu dokumentuak nola lan egin dokumentuekin, baina joango gara aurreratzen pizka bat ikusteko Driven nola egin. Hemen daukat bi kontu zabalik, hau da irakaslearena, urdila dagoian, eta hau da ikaslearena, argiagoa. Ikasleak badauka dokumentu bat, zuzentzeko dokumentu bat, eta irakasleakin partekatu du. Bueno, zuzenduko dugu dokumentua, zabalduko dugu, eta hemen ikusten dugu 3 akats daudela hemen. Frantziako iraultza eta Frantzia ezerekin. Lehenengo metodoa zuzentzeko. Guk zuzendu. Zuzen, gu joan dugu gara zuzentzen dauden akatsak. Ez kendu eta zeta jarri. Zuzenduta daudenean, itxiko dugu dokumentua. Nola jaso du dokumentua ikasleak? Zabalduko dugu ikaslearen kontua, zabalduko dugu dokumentua, eta berak jaso du ja zuzenduta. Orduan behar da, metoda hau ez da komenigarria, berak ez duelako ezer egiten. Jarriko dugu berriro zegoen moduan dokumentua, bigarrenera ikusteko. Joango gara irakaslearen kontura, dokumentura. Hemen dago dokumentua, txarto dago berriro, eta ikusiko dugu bigarrenera. Bigarrenera egiteko hartuko dugu zatitxo bat non dagoen akatsa, eta testu hori, edo hartuko dugu osoa. Testu hori hartzerakoan, hemen eskuinean zabaldu da gehi ikur bat, gehitu iruzkina. Sakatzen badugu, hor gehituko diogu iruzkin bat. Jarriko diogu adibez, akats bat dagoera. Eta, idatzita gero, iruzkin du publikatzeko. Berdin egingo dugu besteekin. Hemen beste akats bat dago, gehi ikurrean sakatu, eta berriro, akatsa. Ez ahaztu, iruzkin du publikatzeko. Eta Frantziako berriro, gehi ikurra eta akatsa. Iruzkin du. Ikusten duzuenez, arrozaz jarri dira, iruzkin bat daukaten hitzak. Joaten bagara ikaslearen kontura, eta ikasleak zabaltzen badu dokumentua, ikusiko dugu nola baitare arrozaz daude hitz horiek, eta hemen iruzkinak ditu. Egin behar duena da, konpondu txarto dagoena, eta behin konponduta, ebatziko du iruzkin hori. Lehenengoa ja egin du, orduan hemen ja ebatzean du. Konponduko du bigarrena, eta berdin ebatzi jakiteko ja konpondu duela. Eta konponduko du hirugarrena, eta berriro ebatzi konpontzeko. Bueltatzen bagara irakaslearen horrira, ikusten dugu nola aldaketak ja eginda daude. Ikasleak zuzendu dituelako. Utziko dugu dokumentua zegoen moduan, txarto, berriro zuzenketak aldatzeko. Badago txarto dokumentua, eta orain egingo dugu hirugarren metodoa. Orain, egingo duguna izango da, momentu honetan, bagaude editatzeko moduan. Badaude 3 modo egoteko dokumentu batean. Orain bagaude editatzeko moduan, aldatu aldugu eta idatzi, baina sakatzen badugu, aukeratu aldugu iradokizunak edo ikustea bakarrik. Iradokizunak aukeratuko ditugu. Eta orduan, hemen orain egingo duguna da markatu txarto dagoena, eta bide batez esan zer egin behar duen hor. Ese hori txarto dago eta ezabatu behar du. Orduan nik hartuko dut eta teklatuan suprimir tekla sakatuko dut. Eta jarriko dut ondo dagoen hitza. Berdin egingo dut besteekin. Ese txarto dago, ezabatu behar du, orduan suprimir hitza sakatuko dut eta zeta jarriko dut. Eta bestean berdin. Hartu ese hitza, suprimir
eta Z idatzi. Ikusten duzuenez, joan dira zabaltzen iradokizunak automatikoki. Eta hor jartzen du gainera egin behar duena. Ordeztu S ezarri beharrean, ezarri Z. Hori da egin behar duena ikasleak. Bueltatzen bagara ikaslearen kontura, nola ikusiko du berak? Hasteko tatxaturik edo ezabaturik sartu dagoena, eta hor dago jarrita zuzen jarri behar duen letra. Berak konpontzeko egin behar duen gauza bakarra da, iradokizunetan onartu aldaketa hori. Onartzen badu, aldatu egiten da. Bigarrenean ere onartzen badu, aldatu egiten da. Eta hirugarrenean, bai. Ikusten duzuenez baita ere, hau erreza ikaslearen txat, ez du ezer egin behar. Orduan gomendioa, bigarren era aukeratzea. Bakarrik hartu testua eta iradokezuna egin bertan. Gero ikasleak egiteko aldaketa hori eta zuzenketa hori.